Eguerdion, Euskal Herria, eguerdion, Biteli. Eguerdion, Iturreta, hemen txagadez, ondo. Ondo. Aur, azkena, aztien erdixa. Bai, hemen digila berak adana. Batzuk ez daten bai, aztien erdixa osteguna dela. Netako asteazkena, ze aztia da bakarrik, asteretiko astiralera, ez? Gero asteburua bakarri da jaia, isia. Asa, jo, Bai. eta kozinat. Eta kozinatu, gaur ingo dugun bezala. Bueno, guk egunero kozinatzen dago. Nik, hemen jarraitzen dut hitza betetzen, eta esan izun, nola agian ikastolako askari hortan, kuadriako lehenago prestatu nien, bakailaua, arrautza bakailau eta patatak krematxoarekin prestatuko niela, eta gaur errezeta hori ekarri dizut. Eta benetan hau, ja behin probatuta dauka kuadriakoekin, oin, zurekin, beraien oneritzia badaukat. Zurea eta lantaldearen oneritzia izaten badut ikastolako baskareira eramango dut ikastolako partaideena. Orduan, egizan, osaia gehi ez daukau, zigorri izateko, eta pausu batzuk bai, baina askar-askar egiten da, eta hemen kontatuko dizuet nola ingo duen errezeta. Baratxuria eta kipula txiki-txiki moztu eta oliotan erreosten jarriko du. Piper berdea era berea moztu eta bere oliotara. Patatak zuritu eta hauek xarrata moztu, patata tortillat izango aditu izala, eta erreosten jarriko du dena. Patata eina dagoenean makailaua, lau ataletan ero moztu, olio hortan sartu, patatekin eta batera, eta utziko dugu bera bakarrik egiten 5-8 minutuz. Bien bitartean gurina urtzen jarriko dugu, tipulatxak bertan txigituta bota, eta kuia moztu eta hor krema bat egiten utziko dugu. Salda pixkatekin busti eta 25 minutuz egosi. Birrindu, esne gaina gehitu, eta arratza temperatura baxuan ingo ditu, 30 minutuz 74 gradutara. Eta ero azkenean izango da. Kuia krema azpian jarri, gero patata eta makaio oinarri bat gainean, eta bukatuko du olako arrautza temperatura baxuan. Olio pixka bat gainetik, eta listo. Ze? Ona. Benetan, bai, azkenean da, patata tortilla, hau izango da oinarria patata tortilla bat ekera jongo gainean bezala. Horan, hemen, neurtuta ekarri dut, olioa, zehero, bakaiagoa hemen botatzean, olioa ez digu kenduko, patata tortillatik kendu iken dio. Baina olio hori, makaiagoaren gelatinak nahi dut loditzea. Oso ondo. Orduan, izango da, patata tortillaren oinarria, baina makaiagoa pilpilerara bezala prestatuta. Olako zerbait, eta ero, tortilla bat izango da, dekonstruituta, noski, alderantziz, baina arrautza gainean eramango du, ez du eramango irabiatuta. Orduan, hortik olako zerbait... Olako zigorren. Oso gozoa da, orduan, eitzazu etxean da, eta zigur, ez duzula faiatuko. Zigorren asmakizuna da nik faltan botatzen hain ja espaldixan ez zauela ekartzen bakaiagoekin errezeta bat. Ez zirikatu, zeni hasiko nahi sartze zurekin. Niela sartu. Hemen gidoia irakotzen nabil. Ja, bale. Baina, zuk interpretatu induzu, irakurri induzu, esan induzu, nik enuka aipatuko lako zerbait. Horre, zurekin sartzean eko banuke... Ze esango zinon? Ez, baina, a ber, ez dakit, anama egolako... Ez da saltzia, zehose... Ona da, bakaiagoa asko kozinatzen dozula. Bai, guk, a ber, azte bete aramagu aragiro, arrainero, oiasko bolakin gabe, ez da ezer pasatzen, patri. Ez que bolak... Pio, maitxe gara, Bai. Konfiantza olako botatzen gara, olakoak, Eta egun baten, bakaiau, bolak... Eta honan biok elkarlanean, lau eskutaren godu hori. Hori da. Patriren eta zigorren zerbait errezeta bera. Batera. Hori da. Txantxasan, Patriz. Bai, ez nasa zaratuko, zula zai. Eta gainera, ez dozu ekartzen bakaiaua normala, ekartzen dozu munduko bakalaurik onena. Oberena? Hau da. Ez. Eskreia. Ez. Itzegin nahi du Julenek eskreietan. Nik esatu ekarri dut. Hemen urritxe berriri erosita zornotzan, baina eskreietaz itzein aldu. Lasai asko. Beraz, kalitatea hondikoa bai. Kalitate gorenekoa, Bilboko bakaiau lehiaketan 2 aldiz irabazituen bakaiaua. Hau da, hori bai, baina ez guk aurk esatua. Esreia oso ona da munduko agian. Honena izango da, freskoan, nik aitorrei lehen azaldu diot. Atzo erosi nuena, makaia gola, eta etxean prestatu dut, arrautz estatuta, saltza berdian, oso, makaia freskoa oso goxua ateratzen da. Baina, hauk esatua. Oso, no. Eskrei bakaiaua da Norvegiakoa, Norvegieraz eskreiek nahi dauezan arrain nomada, eta hori da, itxen dauelako, igeri. Hemen daukat, Barentz itxasotik, Norvegiako Lofoten uhartietara, eta hor igeri itxen daua 1000 kilometron ostien, eta da, kalitate oso honeko arraina. Azkenean da, arrain bat,
salvajia, basatixa. Bai, eta, bueno, dauka koipe pila bat, koipiak emate dutza sapore oso berezixa, bere hori, elikadura naturala, bueno, da, bueno, omen da, pasada bat. Bai, eta aina Txorinen, egin jau, eskrei bakaiaua? Freskoa makaiaua ez da erabidoan, inoiz. Egia esan, oin bertan, dudan, baten bai, uste dut. Ekarripiko. Baina, ez da, egia dago impresiozetan, ondo dagoela, arranean nik, legunean, ez da, 12 eurotan kilo erosi nuen. 12 eurotan, eta oso ondo guk etxean ondo jaten dute, eta esatako, nik normalean arrautzu estatuta, lehatza izango esan moduan, ero saltza berdian baita, eta oso goxua geratzen da. Oso goxua. Ni bakaiaua gehixen gustatzen gaten olan moduan, beti izaten da, laban. Bai, ero laban bitu hau oso ondo geratzen da. Ni laban patatakin, tipulakin da pipar berdiakin. Hor, patata eta lehenago kosinatzen dituzu pixkat, bai, pixkat kosinatzen. Ni sartzo lehengo, olako labeko erretilu baten patata, holan fin mostuta, xaflatan. Tipula eta pipar berdia, ora okitza ditut 20 minututxo. Holan undala 20, nola ez? 20 minututxo dira, 19 minutu eta 19 segundu, normala. 20 minutu, bai, hori da. Eta 20 minututxo okitza ditut, gero, saltzo eta arraina, eta okitza dut, 6-8 minutu gehiago. Hori, arrainan lodiran arabera, bai. Bakaiago erosten zoi izenean, aldozu lortu, bueno, arraina gizan arabera, ez? Baina batzuk saltzotzue, asala, eta bueno, apurtxo bat gehiago lan, aragia apurtxo bat daukien bakaia userrak, eta beste batzuk badi holan lodixak. Orduan, lodieraz arabera, denbora gutxiago edo gehiago, eta holan jate ditut. Eta ez da berdina, bueno, guk nik bakaia guain izan dut osorik lupiakin, ez? Guk jatetxenan lupia aukera zegoen osoa labean erreta, lupia bat, 2 kiloko lupia bat osoa, ero xerrata moztuta ba, xerrata moztua oso ez da izan, denbora erdira geizten da, azkenean, bestetara, eta lan gehiagoka osorik egitea, osorik imardozu, gero hartu, egin da dagoenean, buelta ematea beruan da hori, bueno, bere zailtasuna baduka, baina samurtasun atletik eta hobeto datzen da. Ez du nahi, Ez que hemen saukotzen. Nola? Hemen da. Seguro? Bai. Ontxe jarri dut ondo. Denbora piloa daramo elkarrekin, eta bada ordua ikasten elkarrek... Nik hau ikutzen badu beste azu jarri barri, azu ez autu behar nauzu. Industriarekin hori mezitzit, Bueno, nik hemen ikusi dut da... Zerbaitek ez zeu, ni behiratzen nuen da esaten nuen, jo? Ez hemen zaben, hau ez dakizetako dan. Hori... Hemen xe ikasten gabiz. Bai, kontua da, 50 urte. Nik hor bera seinalatzen dit, ez dut ia ezer ikusten, hor zerbait ikusten du, marratxoak gorria ikusi dut, baina nekin zer zan. Eta hori uste du izan dut, eta ez zan ezer, Ez zan ezer. Bueno, ontsi bai ondo daukau martxan. Hori zuakin behitxo ez da pasatzen. Eman dio segurra? Bai, bostera jarri dozu, bostian zaukotzu. Jarri tope. Oso ondo. Eta, bueno, uartedi horretako biztanliek, hori Lofoten uartedian, ez? Norvegian, hor, neskatxuak 12-14 urtekoak itxen dauen lan bakaiauakin eta kokotxak kentzen bakaiauei. Bai, 3 ordu, hastian behin, 3 hilabetetan. Denei adin batetik denei tokatzen ze horti pasa beharra. Bai, normalen neskei. Ez da oso kulturala izango da, edo bueno, gaur egungo gauza bat izango da, baina bai. Ez dakit, pentsetan holan gure herrin baten, izango zen pentsa ezin, holan getarin 12-13 urteko holan ez dakit, neskatila batzuk ikastola hostien jueti hori, ez dakit, arraina garbitzen. Eta izango bazan, mutiletan neskak, bueno, ez zitzaidak, bueno, hau da konkretuki neskak. Ez zitzaidak hain gaizki irudituko, zango basatik, ez ba, ikasteko zer dan lana, eta, bueno, biharko egunean, dirua ez dala zerutik erortzen, ze hori, egia da gaur egun semala eskatzen dizute dirua, eman 5 euro. Ama paga. Zuaitzetik erortzen dira euroak, ala. Baina alde hortatik, ez gaizki iruditzen, baina bai, bakarrik neskei baldin bada ere. Osa, bada, bakarrik. Nik hain gaztetxuak izan da, 12 urtekin. Bueno, hor, nun zan, abainetik biltzen, gazteo, bere gurasoek zeuskaten, osa, baserria zeukaten, eta bera jute esan batzutan, holako otzara batekin porruak eta presionean, kaletik saltzen, eta, bueno, gurasoek irten behi hori eman, eta saltzen zuena, bera jasotzen zintuen, eta saltzen zuena beretzako zan dirua. Orduan beretzako ere, bueno, ikasteko dirua ez dala hori, esaten genduna, zerutik ez dala erortzen, bueno, esfortzu hori, gero, bere
gero badukala bere saria, ez? Eta saritaz berbaitzen, ni akordatzen naz, ni txikixan nintzenien edo, basauzen, batzuk klasian, esaten zabiena, jonik nota honak ataraten bot, nirama gero edo nire gurasuek egin goztie opari bat edo sari bat emon goztie, ez? Erosten doztie, ez dakit imagina, olako bideojokuen gauza bat, edo emote hostie paga bat olan diru kopuru handi bat, eta nik nirama izaten dut, jonik, baina nik nota oso onak ataratzen itxun beti. Eta nik nirama beti, eta nire ez toztazu saririk ematen, eta nire lagunai hau emototzi eta ez da egizer, eta nire emak esaten zuten, hori da zure erantzunkizun, hau da zuke inbiosuna, nik ez dutzu saritu bihar, zehose, hau biharrezkoa da. Saririk eskatzu eman bihar nota honak ataratzeagatik, ikastola gainditziagatik. Orduan... Nik hori eukindun nire alabakin, eta nahi zan, bale, ara oso ondo. Nik ero zuri janaria prestatzearen, ordain dingo diezu. Hartu eta ni zuri janaria eta oea iten maizutero, kobratzen goizu dara, bale? Eta hori, zuadako zu dirua, ja, karo. Zure egin beharra da. Hori, basauzen, badu aplikazio bat, nik erabiltzotena beste gauza batzutarako, baina dago aplikazio bat konektatuta dauena zure banketxiakin, ez? Diru aurrezteko eta holan. Eta dau bertsio bat aplikazio horrena umiendako dana, eske pentsatzen gara, beste pentsatzen gatzun, Holan, zu haitxa zarela lau umiena gainera. Hori umiei dauki, ez? Eta da, zuk umiei paga edo emoteko aplikazio horren bitartez, eta gero, dau aukera bat, nun eurak aldabie, ez dakizu, imaginau, lehiuak garbitxu, oia ein, txakurra, txuri, jetxi, zaborra, jetxi, ez dakizet. Eta horren trukian dirua. Eta bakoitzagatik badaukotzu, imaginau, euro bat. Eta orduan, umiek bete itxen daue hori, eta bete dut. Eta horren arabera, emote jakie pagia. Hau da, zuk bete izan dozu hastien saukotzun da nahiteko? Bai. Orduan emote otzote zuk dirua. Zer bendara da batzu? Hemen gurasoaren artean itzein barko nuke, baina zenez, usatea, gauza batzu dauz, gure etxean berez atera, oia itxiana, pijama kendu eta ero dana botata ez usteana jasotzea eta horre. Ez da diru truk, baizik eta... Ez da diru truk, egin behar diren gauza dire, eta egunerokotasunan etxe bizitzan sartzen dien gauza. Motivazio bezala? Ja, karo, hoxe, baina beti ordan jolastezu, ez da, beti ibili beharra horrekin. Gure etxean gauzatzuetako gu egiten dugu, egunean jande eta gero pixka telebista ikusten dute. Eta horrekin espadute ondo, gero ez da telebistarik. Mehatzu gurean hori da, ez da telebista, izu ikusiko duzu. Zer hori esaten jolasak erokontzea, jolasa izarratuko ziren. Baina telebista gutxi, ez dira telebista salea, baina momentu hori bintzat maite dute, eta ordan, segun zerekin, telebista ez da ongota. Baina orkea jaiten dira. Baratxuria, kipula, piper berdea, patata tortilla bat izango esan moduan, gatza bota dio bai hemen, eta oin hau, esan dakoa dena, patata tortilla bat izango esan moduan, erregosten jarriko da utziko dut gero, ze kuia oin mosten jungo gara, eta eina dagoenean, ingo duguna da, makaia hau, gezatua dala, ingo dugu, lau ataletan ero moztuko dugu, eta gero, behin patata inda dagoenean, sartuko dugu hor, minutu bat ero bi utziko dugu hor pixkateiken, itzalingo dugu eta bere beroarekin bakarrik utziko dugu hor bukatzen. Hartu, gero desegin ingo dugu sardezka batekin makaiaua, eta hor bota duen gelatina eta dana, desegin ingo da, makaiaua hor txikitu ingo dugu, patatakin batera hasiko da, eta muituta bere gelatinarekin lortuko duguna da, holako pilpilantzeko bat, ero hemen dauen olioa ligatzia, ero loditzia, ez? Eta hori izango da gero, oin ingo duguan, kalabaza krema gainean joango dana. Oso, no? Hau, asalata guzti gero zapaltzean eta? Asalda guzti, bai, asalda guzti. Makaia bat nik asala beti jaten dut. Eta asala da gelatina gehien daukan atala. Orduan, nik hau ligatzea nahi badut, behintzat asala sartu inbarko diot. Gero nahi izan ezkero behintzat, ero kendu nahi diogula asala? Hartu, mamurtzean hemen makaia hau inda dauenean, asala kendu iosuen nahi baduzu, Baina behintzat utzi, asal horrek bere gelatina eta botatzea ze beharko dugu olio hau loditzeko. Eta gero bakailauak zehauka ona, segatxik erabili izan dugu hainbeste bakailaua txorieren, Gurea dalako. Gero hori zaik guria, hemen tipulatzak errebasteko. Guria dalako, eta aukera desberdinak emoten dutzulako, errezeta pila dauz. Olan batzuk aipatzearen, ajoarriera erara, brandada,
freskua, saltza berdian, patatekin, pilpilera, klub ranero, egin dugu tortillatan, egin dugu lako tortitatan, gehiago lan gogorra bak, kroketak, nungo nahi ne? krusperak, nungo nahi ne? Eubakua, euba erada, bakaioa euba erada. Euba nun dago? Bizkaitar erada, bizkaitxar saltzan. Bai, pila bat ez azkenien. Hori, oin, egin genduen olako formatu hau gainera, antza gustatu da, eta badauko honek ez dizu, nola, enpresak gaur egun batzen diela langile guztiet eramantik justen mendira, elkarrekin juten. Team building. Team building, bai. Team building. Ba, hindu, cook building, taldean, team cooking. Eta olako formatu bat, eta 50 lagunen dakor, hemen diputazioko langileak, eta gustatu zitzaien, doi Madrilera. 50 pertsonan dako? 50 dako, egin duen, horrelako, olako lehiaketa bat, hemen dagoena hori, reality antzeko bat, saukaldariena, inzan taldeka, 8 taldetan bilatu, gaina, gaizto moduan nintzen hor, hartu, eta jarri genituen 6 mai, eta jarri zaitezte bakoitza maietan banatu zaitezte, eta danak beraien lagunekin, ez? Ja, presa dute danak, eta bai, bale, oin, zu horrekin ez duzu ondera baten, ona, hartu eta danak nasin dituen da danak, bai, hauza gure fitxaje honena, eta bai, etorri gara denon artean taldea egite da. Horda, ze beti hor, azkenian batzen zara, zure betiko laneko lagunekin. Ona da, nahaztia da, beste pertsona batzukin bai, harremana itxia, ez? Bueno, format horrekin, Madrilera, guazoin, eskatu dute hor, hori eskaintzera, eta galderetako bat zan, zeintzu dira lau euskal saltza? Bizkaitxarra, saltza berdia, pilpilla, eta txipiroiena? Oso ondo, piztarri! Eta oin, sari behudan, esateo, dauzkazun lau osagai hau, zein aukeratzen duzu, eta horra aukeratzen dukan, oberen aukeratzeko bani, bakaia hartuko du. Eta horretako jokua ziren, da, polilla, formatu oso polilla, ezberdina, esan genduen, labana, kamustuta eraman genituen espada, ze bakizu laneko batekin norbaitekin ondez basa eramaten, lamerana kamustuta eraman genituen ez oso zorrotza. Ondo egin ja. Bai, eta horako galderatxo polilla dira. Bai, ekimen politxa. Hemen txorienen beti itxen dugu cook building, hau. Bai. Beraz, igual guk ez dakit. Hemen diko lan... Hau egunerokotasunen dagoen beste zerbait ez dakit. Gu mendira, Juan, ofizina batera, nolan tekleatzera. Nola dira hauek bolatxoak tiro egiten duten eure pistolakin, nola da hori, badago bat. Bai, zera. Pain, ez da izan. Paintball, ez da? Paintballa da, hori, paintball. Bai, ez? Pillo, nire lagun batzu junzien paintballera, kuadrillakoa ziren, bera, edana kuadrillakoa. Eta hor, arauen artean, 2 metro baino gutxe horre ezin da tiro egin. Horrek moratu jakustotzu, 2 metro baino gutxe horre ezin da tiro egin, eta burura ezin da tiro egin. Eta zure kuadrikoek? Han, hartu zabien, da bate baina, kargada hori osua buruan. Eta esan zuten, erabaki zuten, olako toki batera gehiago jutea, ez. Eta, karo, hobeto da, jutea olako guk antolatzen dugun gauzak. Eta gu espada, olako batera eskara jungo, gu gure artean, ondo jolaztuko denun, ez? Nik uste du baiet. Nik gustatzen gehiago, laser tag. Oizin, ha? Da, bai, pistola joku bat, baina laserrak indana. Orduan zu daukotzu hemen bularrian, olako... Sensore bat edo? Sensore bat edo, txaleko antzerako bat argixakin, eta orduan joan bizara pistoliakin, beste argixak itzaltzera. Hori Madrilin badau, ez dakite mendabe, baina, olako team building bat edo prestatzen dagunean eingo, olako zehose. Bueno, aukera da. Zuzendarixa jubilatzen danerako edo. Bai, ez du balio, kargadoria osoa zuzendariaren buruan deskargatzea, hori ez mesez. Gu gure asko maite dugu, Alberto ez jubilatu, mesedez. Hemen, gurekin baino beto nun egongo zara. Inon ez. Hor dako, zuzendariar, jubilatzeko ja. Bueno, eta Lofoten uartietan, itxen da, bakailau eskrei, bakailaua hasi, ez? Baina guk egin gau berba ointxe Eskandinaviako beste uartedi bati buruz, eta da, Holand uartediari buruz. Entzun dozu noiz bai? Sekul entzun da. Txikixa da. Nire zerrendan artean, bidaien zerrendan, iparraldeko herrialde bat edera jutea. Enaiz jun, Alemania baino goragoen ez jun, inoiz.
Eta hor dauzkat Danimarka, Suedia, Finlandia, horre dauzkat bai ero bai idatzita jun behar dudala. Bai, politxade, ni bakarri Finlandian egonaz. Finlandian gero maiatzian Danimarkara noia, eta hortik Suediara bakizu ze tokatzen dana urtenan. Eurovision. Parkatu, Patria, nez jarraitzaile. Noski. Beraz... Julen ez eiton esango zuen, bai, karo, ni bertan izango naiz. Ez beraz, ara joengo naz. Eta, bueno, Eskandinaviako Holand uartedi hau, igual, ez duzu ezagutuko edo, igual, eskatzu ezaguna ingo, ze txikixa da, 30.000 biztanle ditzu, baina dauka olako egoera geopolitiko bat nahiko bitxia. Mugen arabera. Ze berez, Norvegia zan, 1808 arte, Suedia zan, barkatu, eta, gero Errusiarrek hartu inzabien eremu hori, eta Finlandiakin batera Suediak, eolako irautza baten, erregalau inzotzen edo, bakizu zera pasatzen da. Finlandiakin batera, Errusiari. Eta gero, Finlandiak, independentzia hartu zauenian, 1917an, uartedi horrek bebai, independentzia hartu zauen. Baina ze pasatzen da, Finlandiak hartu zauela bere menpe, baina eurak suediarrak sentitzen di, eta eurak suediarrez itxen daue berba. Orduan, berez, Finlandian parte die, Finlandiako gobernuak onartzen dau, eta errespetatzen dau eurak suediarrak sentitzia eta suediarrez berbaitxia eta errespetua dau hortartian, baina finlandesak dira. Holan, euren nortasunak irixetan eta finlandesak. Bale, hemen tipulatxa erdi erregozita zegoela, kalabasa bota du bertan, ura berotzen jarri du pixkat, eta ingo duna holako, kalabasa krema niko lodia nahi dut, Orduan, oin bai ingo dio dana urez estali eta behin egosteko urarekin egongo da, baina gero, keindu ingo dio gehiengo ura, eskina batean utziko dut, birrindu ingo dut, esnegaina botako diot, eta daukan lodieraren arabera ur pixkat gehiago, ero gutxiago botako diot. Eta kontatu zuten uarte honetan, holan igual ezaguna ingo jatzu, ze saldu zan munduko txampaina botilarik garestixena, bertan. Zenbat. Beraz, txampaina beraz ez da angua holan tradizionala, baina, zeuzen lagun batzuk egon zilean igeritzen urazpixan, aurkitzu zauen arrasto batzuko lan itxasontzi batenak, eta batian, ikusi zabienan zauzela, pila bat botila. Eta sartu zen, saldu zen, 109.000 eurotan. Botila. Botila. Hor, txampain botila horretako apar bakoitzak euro bat balio zuen gutxi gora bera. Eta gaina, bakizu zan txarrena. Burbuia bakoitzak, ero gehiago. Edo gehiago. Bakizu zan txarrena. Zei. Hori gero ezin zala edan. Ze gero inzaben olako ikerketa analisi kimiko bat. Eta, edateko ez zauen egoerian, orduan batek egin zaben ordainu hori. Eta dirua galdu. Bueno, a ver, hori ordaintzeko kaidan pertsona, seguru beretzako diru gehiegi ezala izango hori. Izango zen, euskare, kapritxo bat daukat, eta zuk esatea modu ametu horrek usten dut, ez dakit, te ontzi hori, eta 25 euro. Badakizu 25 euro ez dituela balio, igual ez, baina, 25 euro, ez da, zuretzako ez dizu gehiago izoposatzen. Gizon horretzako seguruenik, ala ere, zenbat botila aurkitu zituzten, bat baino gehiago, ez zituzten lehenengo aurrena saldu baino lehenengo probatu haber zen modu zeuden. Esan gotzut, Hor, bintzat probatu lehenengo... 155. Botia, eta... Baina, irekiko zuten baten jakiteko zer dan, ez? Horako esperimenteak Euskal Kostaldean bakarrik. Ur azpian edari alkoholdun bat sartzea hori bakarrik Euskal Kostaldean gertatzen da. Plentzian daukazue, hori bai, han itxaso azpian dagoen ardoa, ona da, hemengua, orduan, horrek ez dago da kalterik. Han gora notza iten dut, han... Euskal, txampaina hori bai, hotza zerburu zerbitzatu zutela. Bueno, ura ja, berua daukat, urarekin. Ez tali gaina hemen zan behar dudan, ez hemen salda ez zazu erabili, nahi duguna ura erabiltzea, horrela kuiaren zaporea, hobeto nabarrituko dugu, eta saldin behar da. Salda daukazu hobeto saldarekin egiten duzu, baina, bueno. Baina gisa da, urakin bebai, ez dakit, kalabasak emoto dutzala zaporia segitxuan.
ez da gukingo ba. Bale, behitu hemen, kustu zue, patata. Bai. Eina daukago ja, eta oin, ingo duana, makaiagoa. Azala beti bera beregira. Bai, gelatina botatzeko gehien bat. Eta, hombre, estaltzen badigu dena, holan, hobeto. Osan izango zen. Baina, bueno, bi alde batera eta beste bi. Eta honi, oin, minutu bat eta zua itzaliko jo. Zure txanda. Oso ondo. Bueno, indo guber, Eskandinaviako itxasoai buruz, baina, ointxe komentako zutolan, ez dakit, albiste txar bat, ez dakit, azken aldixan entzun dozu Galiziako itxasoai buruz lan plastikosko bolatxuena. Bai. Tamalez, bai. 25.000 kilo. Pentsau. Bueno, galdu ziren horrek bolatxotan. Orduan, horrek normaldan moruan larriki kaltetu da ingurun osua, baitxa Asturiasera heldu da, Kantabriara heldu da, eta Bizkaiara bai, heldu da, Gipuzkoaraino uste dut ez dela heldu, baina Bizkaiko kostara holan alde batera heldu da. Baina berez, Europako txosten baten esaten da urtien galtzen diela edo istripua dauzela, hone plastikoekin 50.000 eta 180.000 toneladan. Neurtzen. Bai, osea, pasada bada. Oin, araua aldatu nahi dute, eta uste dut, derrigorra izango da, olako bolatxo txikia derrigortuta, ez da ipoltza itxietan ero eramatea izango dela derrigorra. Ezin, olako hori arautu nahi du omen dute. Baina, bueno, hemen bakizu, normalean, erabakiak martxan jartzen direnetik, hartzen direnen arte ez da gizar, tamalez, dana urteak askotan pasatzen dira, eta beti bezala berandu egizaten da loko. Eta hori gutxi balitz, ontxe esan daue, guk pentsau baino askoz mikroplastiko eta nanoplastiko geixau dauzela, hori. Adibidez, botillatan, ez? Guk ura eraten dozunean plastikozko botilla baten, euneko 83ak mikroplastikoak ditxula. Eta orduan, horrek gero zure gorputzera bai, heltzen da, eta ondiokan ez dakigu zelako kaltiak eukiko ditxun, etorkizunean, baina, ona, euneko ziur, ez dala. Orduan norbak izu momenten azertan, ez jan, ez eran ezer, eta horrela da, aukera bakarra, ez arnaztu, azkenean, ez dakiz eringo gure mundu honekin. Errez eta bintza badakigu nola doan, itzaldu indut hau, hemen utziko du 5 minutu hau pausatzen, hemen bere beroarekin makaia hoa ingo da, eta bien bitartean gure kalabaza okuia egozi ingo da. Gero ingo diguna, kendu gehiaizko ura ero, birrindu ingo dut, esne gaina bota, eta azkenean izango da hau txikitu, holan pilpila loitu ingo zaigu pixkat, eta hemen dauzka ia markauta, dauzka bi egozi gabe, eta beste bi, hemen markatxoarekin dauzkadana, hauek etxetik ikarritu temperatura basuan egozita. Hau da, 64 gradutara ondira, 35 minutu. 35 minutu. Orduen hauek bakizu geratzen dela zuringoa erdina moduan, da gorringoa gordinik. Orduan azkenian ja izango da hori, plantxan ingo ditu momentu batean, baina, bueno, hori gero ikusiko duzue, aurrena, uz dezaun hau egiten, hori egiten, birrintzen eta zeitu. Bueno, bueltan, eta makaia hau hemen ikusten zuen, ze ondo mamurtzen dandana. Ze ondo ordetxe eginda. Olia pixka beroa dago, eta ez da pilpila ingo dian, honen pixkat espelduin beharko zuken gehiago, hemen holan pixkat honen loditzeko. Bai. Nik uste dut horrela, holan pixka mugituta zerbait ingo dugula. Hemen sartai bat jarri dut, zu bere bizian, hemen ingo duguna arrautza temperatura basuan markatu bakarrik, eta bestatetik induguna da birrindu irabia gaiuarekin gure kalabaza krema eta ero bota diot esne gaina. Gatz eta piper beltz puntuan jarri dugu, eta hori listo dago. Orduan hori izango dana esan dakoa. Oinarrian kalabaza, orduan hor gozoa, kalabaza purearen gozoa, makaia hoakin hemen pixat, gazi puntua eta ero krematxu puntua arrautzak emango di. Orduan, pena ematen dit lagun bategatik. Zeba. Oin dietan da ona. Arrautza bestela oso gustora jango luke berak. Ezin izango dau probau. Ezingo dau probau. Eta bakizu bera, arrautzak zeudenean begiak onan txirbilak iten zizketen. Gaina gure lagun hau dietan dauena. Bai. Hau ez dau jango, baina gero galleta jate itxu. Bai. Eta gaina berdin zai esaten, txokolate deunak hau eta horreko oso dute, bai. Baina, bai, da dieta berezi bat. Galletaren dieta ditzen da. Eta... Galleta eta ananaren dieta. Bai, baina, bueno. Gero beharko ditu pixkio kilo batzuk hartzea, ze gero
Garai gogorrauak etorriko dira eta. Esan dakoa, hemen, oinarrian, kalabaza, krema, Bai. hau beroa dago, orduan oin, arrautza bat. Eta Arrautza temperatura basuan, nik gainean kraskatu alko nuke, egin da dago. Bai. Baina honekin, bueno, hau, oskailuan izan dudanez, bestela izango zen, urrepela eukin hemen, kraskatu urrepelera, euki segundu batzuko repeldu arte, eta ero gainean jarri. Hemen, bestela sartai egiten badugu, pixkat gorritu egiten du, eta hortik beste ikutu berezi bat ematen dira. Vale. Eta etxean, espadauko lan honek gaiuak itxeko temperatura joan, galdarrestatua bai, ondo, Galdarrestatua berdin. Bai, nira nahi abakuz egiten dituela garbi gaiuan. Garbi gaiuan sartzen ditu arrautza, nira nahiak, Aitorrek. Bai, Aitorre artistak. Eta hartu, eta garbi gaiuan sartzen ditu arrautzak, eta bere garbila gaiuak uste hartzen ditula 75 gradu, ero. Eta 75 gradu eukiten ditu. Ia 50 minutu, ero, eta gero atatzen ditu, eta antzero atatzen zaizkio. Testia purtzen? Ez, garbi gaiuan, goiko ura berua bakarrik botatzen du horrek. Ez ditu, Alizeak ez dute gutzen, hau? Ja, baina. Nea nahiak garbi gaiuan egiten dut. Bueno, hau, oin, koiara bat, patata. Base ona. Ni pentsatzen dolan zure klaseko lagunek, ez? Horin biozu, ez? Bai. Klaseko lagunen dako, behitxu. Arrakasta aukiko dauela. Espero, bai. Igual lan hartuko zu, ez? Zenba lagun sarie, guztira? Baina arrautza temperaturak joan ez dut plantxan egingo. Bere egin dako. Bere egin dako lan. Bere egin dako normal gongo da. Ez. Hau horrela, eta bere zer duzuna, temperatura altua dagoenez pilpila ligatzeko temperatura bajua egon behar da. Horrek loditu inbar zuen pixkat. Bai. Baina, bueno, temperatura altua da, ez da loditzen. Eta honekin ingo diona, bitu. Hola, bestela. Volketing, horrela, gatz pixka gainetik. Eta hemen daukazue gure arrautza, bakaio eta patata krematxu gainean, kalabaza kremare. Bitu. Hau. Hortxe. Hemen txerdeixan jarriko. Eta ontxe ingo hau... Apurtzena? Eta espada gorri nunga... Tarako da, bitxu. Hemen daukana da, ez dara kolore berdinak ingatzen zaizkigula. Krema kalabazana eta... Artu zabezkatxo bat. Mostu bidurra, Lehen, goratzen zabalizek esan da, gaur ogia behar gendun. Bai, gaur ere ogia behar gendun. Ja, hoxe ez dago itxuriak hartzeko txorinera, baina... Hasiko gara. Bai, 8 urte amazkit hori esaten. Eta inurtu diten. Zuketan nik egartze itxugu osagai danako, hoxe akarteko honek. Hori da, ekipo. Nahi, oso goxua, mentan. Daulako, lehen zauzu patata tortilla holan 2.0 edo holan dekonstrukzio bat, bakaiau tortilla. Ez zagardote egixetan eta gontxe gainera sasoian gauzela, bakaiau tortilla. Baina egia da kalabazana, gozoak eta hori puntu bat ematen diola, eta nik ezaitu egia lusatuko, eta hori patrien zeta. Ze, hori itxura hona doka, Gaurkoan nik zigorek hartzen dutzut, olako opiltxo batzuk edo hamburguesa batzuk, ingo ditxudanak galusiakin, martorrixakin, badiolan, oso espeziatuak, originalak, eta dauki osagai bat olan aputxo bat arrarua, eta dionek... Patata? Hori patata egosi ez da? Hau ez da patata egosia, hau da, gaztaina txinatarra. Puf, esateko probatu dudalako, horrati da, puf. Bai, pura sosua dago, bai, ez da, nirrezetan igual emongotzat desturia. Bai, eskot hori da, gehien, korputza emateko izango dela, zapore dildetik gehiagizko ez da, baina, lan bakarrik utzean... Kostata. Kontatu noren guz. Eingo. Ur gaztainak ondo txikituko itxugu, tipuletakin, martorrixakin, piperminakin batera nahasi, egaloazioakin bebai, eta jengibria bertan birrinduko. Nasketa ibotako zau arrain saltza eta arrautzak, berriz nahasi, eta ingo gorako hamburguesatxo formako borobilak, eta frijitu ingo ditugu. Gero saltza itxeko arrain saltza, ospina, martorrixa, limoia eta azukria nahasi ingo ditugu, eta opiltxuekin batera zerbitzatu. Beraz, holaxe. Oso ondo. Hamburguesatxoak.
Zu, zelanean, zein behar duzun lehenengo? Lehenengo gaztainak, txikitu honek gaztainak. Nik, probau dutolako zati txikitxo bat. Ez que zigorrek sartu dau, haundixena holan, hauan, bueno, igual ez da egokixena, ez dakit. Bueno, lehenko eta behin, ur gaztaina deitzen dira, gaztainetatik ez daukatez zerekusirik eta ez tuberkuloa dira. Urre, holan, kantidade urre altura gutxi dagoen tokitan ateratzen dira, lurrazpian, uretan, baina. Eta, gaztainekin zerekusi ez daukate, eta testura ere bada gehiago patataren aldera, holan, nahiko energia pila bat ematen dute, koipea desente omen daukate. Koipea, bai? Bai. Eta, bai, kokoarekin Nikolako zerbait nabaritasuma behartu diot. Koskaikian krematxua bada, eraberean. Eta ez dakit hauek egosita doen, egosi mardiren ero, baina, bai, zuk esaten, nik uste hau gehiago dala gorputza emateko, baina, eta hemen ez du ezautzen, baina, Asia aldean eta 3000 urtero da mazkite olako gaztainak jaten, eta beraien elikaduran, oinarrian ero, ez dut esango, gehien erabiltzen dena, baina bai erabiltzen dira. Gaur egun hemen aurkitzea, holan, konserbako latetan etortzen dira, urez estalita, holan, lata txikitan, tomateko lata hauek 400 gramotakoak, hoietakoetan, eta, nor daki, ez? Agian, gero, hamburguesa moduan, beri hortan jateko berta, bintzat, nik oso esate izu, berataz hitz egin behar duzu, horrena jakin behar duzu zapori, ez? Esatuz nolakoa da. Bai, testura bada holan. Eta koipiana bada, energia aldetik eta, nahi duzan, kirola itxeko, interesgarri izan daiteken zerbait izango. Probauko, nik bentsata dute bai, honek, ez daki zapore, apurtxo bat emongotzaz, zapore geixabukiko dago, gero sartuko zau martorrixa, tipuleta, egaluzea. Jengibria behortartean da, honak, eta nik beraz. Zahoriaz. Gero, bitxea da, zuriak ikusten ditugu, baina berez, latan ikusten mozu, kanpotik marroiak omen dira, eta gero barrukoa beraien aragia zuria omen da, Gaztaina bezala. Bai, hortan, gaztaina bezalakoa dira, baina ez daukate, esan da, tuberkuluan familikoa, lurrazpien atatzen dira hauek ere, eta, gaztainak ere, energia aldetik ere, potentea badira, eta nik uste dut, errezeta honetan bertan ere, gaztainak izango bain ituzke, zuritu, egosi, eta gaztainak funtzio bera beteko luketela nik uste dut errezeta honetan, erabilko genitula gure betiko gaztainak behin egosita gero, egosi baino lehenez. Egosita gero nik uste dut berdin merrein erabilia ditugula. Oso ondo. Bueno, Patri, hemen galdetegi bat daukagu oin. Galdetegi bat, test bat. Bai, berezuk bota berzizkian niri galderak. Bai. Bai, gida baimenaren inguruko galderak, eta hemen zan, Patrik Zigorri. Bai, Zigorri Patri. Baina alderantzi zingo du, ze Patri hor dago, orduan zer, ikasin barri jesu galdera guztia, eta ez da eskizizo, baina ni bai botako izkizot. A ber, ez da gizunentzako Patrik oraindik, ez toka gida baimenik, ez da saiatu ere, ez da saiatu atatzen, ez? Ez du beharrek izan, garraio publikoa Euskal Herrian bikaina da, orduan, ez du beharrek izan, eta baina galdera batzuk, kotxean batzutan, kasu egiten duzu ikusten duzuna, ero zoaz ingurua ikusten da... Ez dut, inungo kasurik itxen, gaur, etorri naz mutil beti berri batekin oran blablakarrean. Bai. Hori da aplikazio bat, jendia alde bat besteak geratzen dira. Hori da, elkar banatzeko kotxea. Eta ez da, irtera honetatik da Miramonera joateko? Tari, ez da itx. Miramon jartzen du orgoia! Eta bi urtetan etorri naz, goizero, eta ondiokan ez dakizein dan irteria, zen kotxien hoien hor kopiloto boluan, barriketetan, mobia, bitzen, ez fijatzen. Eta seinalietan da ez. Galdera errezbatzu oso errezabotako dizkizut. A ber, biharko egunean saiatzen bazara, karneta ateratzen, ea zen mudu zoazen jakidu. Venga. Bueno, badakizu noizean behin, bide gurutzetan, egoten direla olako, poste handi batzuk, 3 argi dauzkatenak. Berdea, gorria eta laranja. Bale, zer esan nahi du argi bakoitzak? 10 segundu. Gorria pasa, berdea pasa, laranja pasa, dana pasa, baina bi aldietara behitxu eta... Bai, batekin bi aldietara behiratu behar da, ez? Ez esan horrekin jute zain aldamenean, ze hori egiten badu, eta zure irakaslea hori bada, akabo. Bea, padre, serio, a ver. Ez, berdiakin... Bueno, a ver, segun kotxia izaten bazara edo pertsona? Ez, kotxia, zu gidatzen zoaz. Zu gidatzen za, Patri, gidaleia zara. Bai. Eta aurkitzen duzu, semafora deitzen da, katxarro hori, semafora deitzen da. Gorria, stop. Stop, geldi, vale. Geldi. Berdia? Berdia, pasa. Bai. Eta laranja? Laranja jartzen zaizunean zerrin behar da.
Laranja da... Azeleratu eta pasa aldan azkarren. Bai, ez? Ez dakit. Batzu, gehienak hori egiten dutelako. Askok hori egiten omen dutelako. Bueno, laranja da, gero zeituan gorria torna. Ordan, zuk laranja ikusten mazu, ja gelditu barrozu. Bai. Hombre, zu pasatzen nahi zaela, berdian daukazula, zeitun laranja jartzen mazu, ez frenatu hor zeituan. Inbar da, bueno, urrengoa zuratzetik datornak denbora izan du eta bai jun behar da frenatzen. Baina, bueno, hori. Orduan, bueno, nahiko, dago aprobatuta. Euskal Herrian, ze aldetatik gidatzen dugu? Eskumatik, ero eskerretik. Eskumatik. Eta Erresuma Batuan? Eskerretik. Eta Japonian? Eskerretik. Oso ondo. 10 pustarri. Gero, honen ostien, emengoztazu karneta oso? Bai, nik hemen eskatuko zuretzako. Bagoaz bidean, eta horako aldamenean seinale bada iruki bada ona. Bai. Iskinak gorria eta erdia zuria. Bai. Ze nahi du esan seinalea? Zelan berriz? Iruki bat, Bai. iskinak gorriak eta erdia zuria. Ez du jartzen ezer. Irukiak denak kontuz nahi dute esan. Bai, kontuz, zehoz etxarra. Bueno, ez da zetan txarra izan behar. Irukia? Bai. Irukia, zuria, utzik eta gorri aldamenetan. Ez dakit. Kotxetik kanpora, urte misarela edo? Hor bidea eman behar duzula da. Ezaten da, erderaz deitzen dan, zeda el paso. Ah. Hau da, zu, bide gurutxera hortara izten za, eta utzi behiratu inbar duzu, hor, gelditu. Bai. Daude, holakoetan bi egoten dira, batzutan, bat goroia, gorria, stop jartzen duela. Bai, stop geldi. Geldi, eta bestatzutan, irukia. Irukietan, espada goinor, segin aldozu, eta besteakin bai, gelditu. Bai. Stop ez, errezeta kontatu. Hemen bidea eman, nola da errezeta honetan? Bidea emote dutzut, gaztaina, ur gaztainak. Hora, bai. Ipuleta, martorria, piripiria, edo pipermina. Edo pipermina, hementxe, galuzea, Vale. eta ointxe barrura. Arrain saltza, ez dala arrain salda, baizik eta arrain saltza. Asiarrek eta erabiltzen dutena. Hori da, eta gero, birrinduko dugu hemen jengibre apurtxo bat, eta ikusiko dugu arrautza bat edo bikin zelan moldatzen garen. Eta ingo, horien arabera, bai, ezetasunan arabera batzeko. Eta bai, joango garaia gure opiltxuak eitzen. Vale, oso ondo. Beraz, holan jarraitzen dago, galderekin bukatu dozu, geixa bota justu. Nego jarraituko dugu, Bai, venga, bota beste bat, eta ia zelan noio. Kotxean goazenean, bakizu gerrikoa jartzea derrigor eskolara. Bai. Bai, ez? Bai. Galdera da. A. Aurrean bakarrik. B. Atzean bakarrik. C. Aurrean eta atzean. C. Aurrean eta atzean. Oso ondo. 10 pustarri. Nik uste du karnetat atzeko moduan dagoela, Ni bai, Gero, Julenek alderen artean niri botatzeko batzan. Bai. Euri apur bat egiten duenean. Edo euria egin ostean, zer egin behar da bidegurutzean edo aurreratze batean, batez ere tamaina handiko ibilgailu bati baldin bada. Nik egizan nola, behiratzen nuen, Zer? Bueno, erantzure izana, kristala garbitzekoa topera garri behar da, aurrena. Ai, ama, mesedez. Honek botatzen duelako, ura botatzen duelako, eta esan deno. Zena izu esatia. Bale, berorrek esaten badu, Gorosabel jauna, horrela izango da. Baina, egia da, galdera batzuk jarri jure esan duela. Bueno, zer ingo dio. Sinistu inbiko jako. Hau beste bat, eta hola jenteak ikasingo dugu bestaldean. Bai. Zuk gidatzen zoaz. Bakizu, erdian dagoen marra, zuzena bada, erabat zuzena, ez da atalka, hori da ezin dela aurreratu. Horrekin ezin dozu aurreratu, inoiz ez. Kasu batean bai. Bizikleta bat doa aurrean, ikusten dugu, eta baina hori daukau, eta claro, batzutan beste karrilera pasa behar da. Pasatu alda, ero ezin da pasatu. Beste karrilera. Ez. Espada torrinor, bai. Bizikleta aurreratzeko, bada bai. Beti eta aurreko ikusten badugun bitartean, aurrean zer datorren ikusten dugun bitartean. Ze batzuk jartzen dira bizikletan atzean, eukiten dute marra zuzena eta ez dute aurreratzen da. Hemen bai, hartu eta holan taldetxoak. Taldetxoak holan 3 opiltxo ingo ditugu, bitxartian. Bai, vale. Bitxartian, atarako ez da sumezedez plater bat. Bai. Ba hori, honek atarateko eta ingo saltza bat oso askarra. Vale. Saltzak eramango dau. Limoia. Honek,
Izango da, holako, bueno, tortillatxo batzuk edo, holako opiltxo batzuk. Vale. Eta honek saltzak, eramango da, hobetu. Bat. Limoia. Limoia. Ero esan duzu arrainan salda ero, bai? Arrain saltza hori. Hori da, arrain saltza. Azukria. Bai. Etxu hemeningo. Bat, azukria. Arrain saltza, limoia, azukria, ospina. Vale. Eta martorria portxo bat. Oso. Beraz, behitu. Hemen bertan ingo. Osagaidanak ona bota. Bole. Sardezkarik ere berduzun azteko, baduzu? Bat biakot. Vale. Hemen txe. Agolan, horrei buelta emon. Ez dela ya, denbora joaten hasi jat. Hemen emozionau gara, holan, kotxeko karneta atalatziakin eta. Usaina holan, lehenengo eta behin, oin buelta ematean, egaluzia konserban, atuna. Era bat, eguneko... Bai, ez da? Eta, bueno, horren zaporia izan behar du, ze azkenean, horrekin indako, ez? Hamburguesa, ero pillak, ero... dira, ez? Bai, badi, bai. Bueno, bat probauko bintzat. Vale. Hau ona, hauken dugu izut, atzera. Eta holako platertxo bat atarako... Uztakit? Txikia, nire hortxe. Venga, ez dugu erabili inoiz. Beitxo. Hau. Hola xengo, minimalista. Gero gotako zagolen saltzatxo bat. Gainetik. Eta martorrea portxo bat. Minimalista. Oso asiatikoa. Hemen txegure, egaluze opiltxoa. Ia ba. Martorrean hiri usten diazo, eskerrik asko. Nero zuken duen. Ez, zatitxoa nahi nuen. Apaitzeko, la? Ia honek gaztainak edo. Bueno, saltzari bota diozu, ez? Martorrea saltzari bota diozu. Azkenia ez dutza bota. Ez? No, egaluze tortilla bat, lehen zuken jozu, bakaiau tortilla, 2.0, eta hau da, egaluze tortilla, 2.0. Eta ero, barazkin hori kruzka pixka dartzen da, baina... Pikante puntutxo bat, oso goxua. Eta honekin, biharko ostegun birale dekarte, agurtzen gara. Gerarte. Agur.